errekan bada lamia bat, errekamari izeneko lamia bat, auzotar batek lamia horrekin adiskidetu egiten dela, baina lamia hori triste dago, bazken errekat zekindu egiten delako. Orduan, ipuin hori hartu dugu eta egin duguna da, ipuin hori antzerki bihurtu, eta izango litzake, etorriko dira gurasoak euren aurrekin, kanoatan jungo gara, errekamari bilatzera, egingo duguna da, ibaia garbitu, errekamari gure ibaian jarraitu dezan. Ikusiko dena da, jendeak ezagutzen ez duen zerbait. Uda berrien laster etorriko dugu barroiak, gero ere juningo die, atak, kaioak, dordokak, arraiak dela 2 urte zeafoka bat ere izan genuen hemen. Erreka bazterrak, azaltzen diogu bertako baserri, portu zaharrak nun dauden, ibaiak dakan historia. Hemen ibiltzen ziren itsasontziak, jateak, jende aberatsa ibiltzen zen hemen pasiatzen. Da natur eremu bat. Ibaiak baditu hemen Donosti barruan ditu 3-4 bat baso, bertatik junda harrigarria dana. Bai, Kristinaneako ibai bazterra, bai hemen Astinere baserritikan topoko zubira bitartekoa, Txomineneako ubako baso guzti hori, gero Iastigarragako sartzen zaren hortan, bertan argazkiak ateratzen ditugunetan jendeak ez du sinisten Donostin gaudenik. Eta da eremu natural bat, izugarria, gaina hilabetero kolorez aldatzen dana, leku magikoa da. Bazkenen hor badago beste mezu bat ere, bazkenen ibaia zaindu behar dela, eta ibaia zaintzen balin badago, gura den hiriburu hau ere zaindua gongo dela.